Rufo eta Aritza. Rufo, laugarren mailako ikaslea, Einauten mailaren aurrean zegoen aulkian eseri zen. Einaut zuzendaria zen. Bere izenak berak errespetua eragiten zuen, Einaut, arrano baten moduan agintzen duena. Eta naiz eta jolastokian edo eskaileretan ikasleekin topo egiten zuenean gizon alaia izan, bere gorpuzkera sendo eta atletikoak eta aurpegi serioak ere errespetu handia eragiten zuten, eta ez zegoen ikaslerik bere bulegora eramana izatea nahi zuenik. Rufok gozoki zati bat zuen Espainien ertzean. Une batez garrantzitsua sentitu zen. Lapurreta Manurekin planifikatu zuen, gero barre egin zuten, eta orain zuzendaria gizonik lanpetuena han zegoen berarentzat bakarrik. Indartsu sentitzen zara gaur, Rufo, galdetu zion Einautek ahots serioz, haserrerik erakutsi gabe. Rufok sorbaldak jaso zituen. Ez dakit zergatik nagoen hemen, erantzun zion. Bai badakizu, eta gainera badakizu nik ere badakidala. Eta ez gaurkoa bakarrik. Badakit gaur Manuren laguntzarekin gelakidearen dirua lapurtu eta gozokietan gastatu duzula. Ondo pasadut. Manuk dio ni naizela nagusia, eten zion Rufok harrokeriaz. Divertigarria, eta hain pozik geratzen zara. Einautek asperen egin eta zuditu egin zen. Une batez isilik geratu zen, gero jarraitu zuen. Imaginatzen dut ateei ostikoak ematea, txirrina jotzea, fruta dendan lapurtzea, edo kalean adineko pertsonak iraintzea ere divertigarria dela, ezta? Ba aldakizu udaltzainek zutaz galdetu dutela, botazion Einautek. Rufo izutu egin zen, irribarre isekatsua desagertu egin zitzaion. Korapilo hotz bat sentitu zuen sabelean, izerdiak eskuak busti zizkion, eta disimuluan praketan lehortzen saiatu zen. Duela une bat arte, bere aintzarako eszenatokia zirudien bulegoa, orain txikia eta itogarria iruditu zitzaion. Beldur eta kezka aurpegia jarri zitzaion. Aulki horretan bertan eseri dira. Kaleko arropez jantzita, jakina, baina poliziak dira. Zurekin hitz egiteko eskaintza egin dute, baina zu ez larritzeko esan diet guk hitz egingo dugula zurekin. Haiek prest daude klase osoari hitzaldi bat emateko, portaera batzuen arriskuez eta ondorioez ohartarazteko. Ez dituzte delinkuenteak nahi kalean, besteak kaltetu gabe ondo pasatzen dakiten haur eta gazte osasuntsuak ikusi nahi dituzte. Einaut apal batera joan eta bi gauza atera zituen. Festa globo gorri bat, eta haritz zuhaixka bat zuen loreontzi txiki bat. Une horretan kolpe leun bat entzun zen atean. Jone zen, Ruforen irakaslea. Kuaderno batzuk zeramatzan besapean, baina ez irudien kexatzera etorria zenik. Sartu Jone, gonbidatu zuen Einautek. Agurtu eta Ruforen ondoko aulkian eseri eta isilik geratu zen. Einautek jarraitu zuen, Rufori puxika eta haritz txikia erakutsiz. Begira hau, Rufo, munduan egoteko bi modu daude, esan zuen Einautek, puxikari seinalatuz. Zeure burua puztu dezakezu, ate bati ostiko bat ematen diozunean, sagar bat lapurtzen duzunean, edo ikaskide bati dirua kentzen diozunean, airea sartzen duzu zeure barruan. Azkar handitzen zara, jendeak begiratzen dizu, irakasleek zure izena aipatzen dute, korridore osoa betetzen duzu. Rufok irribarre txiki bat egin zuen, horixe zen sentitzen zuena. Baina, jarraitu zuen Einautek puxika klip batekin lehertuz. Pum, zarata egiteari utzi orduko, ezerezean gelditzen zara, hutsik eta isilik, barrutik airea besterik ez zegoelako. Aireak ez du pixatzen, ez du elikatzen, eta batez ere ez du hotza kentzen. Gaizkia eginez, hazten dena zauri bat bezala puzten da. Zauri bat, gorritu eta handitu egiten da, lehen baino beso gehiago dagoela dirudi, baina zati horrek sufritu egiten du. Rufo serio eta adi zegoen, bere etxeaz gogoratu zen,
amaren isiltasunean, berarengan baino beste gauzetan interesatuago, eta aitak alde egin zuenean utzi zuen utsunean, bera oso txikia zela, utsune ura gozea bezalakoa zen eta etzen litxarreri ez asetzen. Einautek lore ontzitxoa mai gainean jarri zuen. Gero, aritza daukago. Oso poliki hazten da eta ematen du ez dela mugitzen. Ez borrokatzea erabakitzen duzun bakoitzean, norbaiti laguntzen diozun bakoitzean, edo zerbait hausteko gogoari eusten diozun bakoitzean, aritzak sustrai berri bat ateratzen du. Kanpotik ezin duzu ikusi, baina barrutik sendotzen eta indartzen ari da. Aspergarria da hori, esan zuen Rufok. Inork ez dizu kasurik egiten sustraiak izateagatik. Hasieran inork ez, onartu zuen Einautek, baina entzun, gaizkia eginez puzten denak besteek begiratu dezaten egiten du, ezin duelako bakarrik egotea jasan. Zarata behar du, bere utsunea estaltzeko. Ongia eginez hazten denak bere baitan oinarritzeko egiten du. Zuhaitz batek ez du behar inork txalo egitea ekaitza iristen denean indartsua izateko. Einaut Ruforengana makurtu zen, begietara begiratu eta zintzotasunez hitz egin zion. Rufo, badakit bakarrik sentitzen zarela. Badakit zure etxeko korridorea isilik dagoenean zerbait hautsi nahi duzula, hor zaudela jakiteko. Baina isiltasun hori aire biziatuaz betetzeak utsago utziko zaitu globoa lehertzen denean. Ez dut nahi zu globo bat izatea, denok zapaltzeko beldur zarena. Nahi dutzu zuhaitz bat izatea, besteak babesteko ere balio duena. Rufo gelakidearen diruarekin erosi zituen litxarreriak gogoratu zituen. Lehenengoz, etzen nagusi bat bezala sentitu. Puxika zulatu bat bezala sentitu zen, izkina batean zimurtua. Einautek zauri handia ukitu zion, ikasgelako indartsuena bezala jokatuz ezkutatzen zuena. Nola ateratzen dira sustraiak, galdetu zuen ahopeka Rufok. Einautek irribarre egin zuen. Hasteko, bihar lapurtutako dirua itzuliko duzu, eta zure gelakideari barkamena eskatuko diozu. Ez nik behartzen zaitu delako, baizik eta zeureen borra egiten hasiko zarelako, eta horrek airea baino askoz gehiago pixatzen du. Une horretan Jone hasi zitzaion hitz egiten, maitekor Rufori. Zuhaitzarena entzuten egon naiz, Einaut, eta gustatzen zait, baina Rufok jakin beharreko zerbait dago aritzei buruz. Rufo, ba aldakizu zergatik den hain gogorra aritzaren egurra eta suari ongien eusten diona, galdetu zion Jonek. Ez da bizitza erraza izan duelako, haizeari, hotzari, euriari eta ur faltari eutsiz hazi delako baizik. Indarrak ez dauden lekutik ateratzen ikasi du. Rufok zeharka begiratu zion. Ematen zuen Jonek beti zekiela bera zer ari zen pentsatzen, baita ezertan pentsatu nahi ez zuenean ere. Zuk beste haur batzuek ez duten zerbait daukazu, jarraitu zuen Jonek. Erresilentzia duzu, hori nagusien hitz bat da. Esan nahi du beste askorentzat hilgarriak izango liratekeen kolpeak jasateko gai zarela. Zeure kabuz ikasi duzu indartsua izaten, etxean gauzak zail jarri zirenean. Minik ez sentitzeko sortu duzun azal gogor hori altxor bat da, Rufo. Baina oraintxe bertan, ateei ostikoak emateko erabiltzen ari zara. Eta hori, diamante bat harriak txikitzeko erabiltzea bezala da, alferrik galtzea da. Jonek esku bat jarri zion sorbaldan. Goxo baina irmo. Nik ez dut ume gaizto bat ikusten. Liderra izateko balio duen ume bat ikusten dut. Manuk jarraitzen zaitu, karisma duzulako. Atariak aukeratu eta ekintzak planifikatzen dituzu. Bizkorra zarelako, imagina ezazu indar hori 10 edo 15 urte barru. Jonek ahotsa apaldu zuen, etorkizunari buruzko sekretu bat kontatzen ari balitzaio bezala. Nik ikusten dut zure etorkizunean, denek zugan konfidantza handia dutela. Ez duzula oihukatzen besteek entzuteko, zure iritziak oso egokiak eta sendoak direlako. Bakarrik sentitzen direnen babesle ikusten zaitut, badakizulako sufrimendua nolakoa den eta nola gainditu. Talde bateko buru bezala ikusten zaitut, edo eraikitzaile bezala, edo umeei euren sustraiak aurkitzen laguntzen diena bezala. Benetan sinesten duzu hori, galdetu zion Rufok lasaituta. Etzen nagusi baten ahotsa, zerbaitetan sinestu behar zuen 2. mailako ume batena baizik.
Sinestu ez, Rufo, badakit, erantzun zion ziurtasunez Jonek. Zure irakasleak ez gaude zu zigortzeko eta zu txikia egiteko. Ez gaude zigorraren bidez edo baztertuz humilatzeko. Gure lana haritz hori zaintzea da. Badakigulako, nahi baduzu, auzo honetako zuhaitzik ikusgarriena izan zaitezkeela. Baina etorkizun horretara iristeko, globoak puzteari utzi egin behar diozu. Zeure indarrean sinesten hasi behar duzu, guk dagoeneko sinesten dugu. Einautek baiezkoa egin zuen isilik, Joneren hitzak indartuz. Rufok haritz txikiari begiratu zion berriro. Oraingoan, aspaldiko partez, bularrean sentitzen zuen hutsunea ez zitzaion zulo beltz bat iruditu, baizik eta merezi zuen zerbait landatzen hasteko moduko lurra. Rufo aulkitik altxatu zen, hankak lehen beti urduri ibiltzen zirenak zer kolpatu bilatzen, orain astun sentitu zituen, berunezko sustraiak balituzte bezala. Bihar lapurtutako dirua ekarriko dut Einaut, esan zuen Rufok zuzendariari zuzenean begiratuz. Ez dut dena gastatu. Oraindik pixka bat geratzen zait eta falta dena nire eltsitsutik aterako dut. Einautek baietz egin zuen buruaz eta haritz landarea zuen loreontzi txikia eman zion. Eraman ezazu, Rufo, zurea da, bera hasten bada, zu ere hasiko zara. Rufo bulegotik atera zen haritza eskuetan, kristalezkoa baliz bezala helduz. Korridorean Manu zeukan zain, hormaren kontra jarrita. Rufori ordubete lehenago hainbeste gustatzen zitzaion mutil azkarraren irribarrearekin. Zer esan dizute? Irrikaz xuxurlatu zuen Manuk. Asko zigortu zaituzte, noiz itzuliko gara frutategira. Rufok Manuri begiratu zion. Lehenengoz, Einautek globoa deskribatu bezala ikusi zuen, kanpotik distiratsua, baina gardena eta hutsa. Manuk ez zuen sustrairik, zarata besterik ez. Ez nez joango denda frutara, Manu, erantzun zion Rufok, bera ere harritu zuen patxadaz. Gauza garrantzitsuagoak ditut egiteko. Zein aspergarria zaren, puztu zuen Manuk eta korrika urrundu zen. Arratzalde hartan, bere etxe atarira iristean, Rufok ez zion betiko ostikorik eman. Une batez, ateari begira geratu zen, hainbestetan zigortu zuen ate hura. Izilik sartu eta etxera igo zen. Telebista piztuta zegoen eta topera. Ama sofan eserita zegoen, telefonoan idazten, begiak altxatu gabe. Etorri naiz, esan zuen Rufok. Amak ez zion erantzun, keinu bat ere ez. Amaren isiltasuna haize izoztua bezalakoa zen. Lehen, isiltasun horrek leiho bat hausteko gogoa ematen zion, edo oihuka hasteko, besterik ez bazen amaren garrasiak entzuteko. Hobe zen halako zerbait ez ikusia izatea baino. Baina oraingoan ez zen hala gertatu. Rufo sukaldera joan zen, edalontzi bat urez bete zuen eta bere logelara joan zen. Loreontzia leiho ondoan jarri zuen, lekurik argitsuenean, eta lur lehorra ureztatu zuen. Zu eta ni ondo egongo gara, xuxurlatu zuen, lurra ura xurgatzen ikusten zuela. Ohean eseri zen eta landareari begira geratu zen. Bularrean hutsunea sentitzen zuen oraindik, baina ez zuen hainbeste erretzen. Ulertu zuen, naiz eta amak ez begiratu, bera garrantzitsua zela. Haritz bat zen. Eta naiz eta eguzkia ez atera egunero, argia sortzen ikasten ari zela. Gau hartan Rufok lo hartu zuen, eraso plangintzetan edo lapurtutako litxarrerietan pentsatu gabe. Lehenengoz bere sustraiak bizitzari gogor heltzen hasi zitzaizkiola sentituz, lo hartu zuen.